Olatz, eskerrik asko gure gonbitea onartzegatik. Eskerrik asko zuei. Besteak beste, Inurri elkarteko kidea zera. Ogibidez, abogatua, ezta? Bai. Bueno, Inurri elkartekoa, neurri batean ezagun egiten ari zarete Inurri elkartekoak egutegi bat atera zenutelako, hainbat bider erabilidan mekanismo hori, ez? Egutegi ateratzea dirua ateratzeko zerbaiten alde. Eta egutegi horretan bereizgarria da, zuen Inurri elkarteko kide askoren bereizgarria da, nolabait, zuen orbanak erakusten dituzuela, bular bakarreko kideak zaretela asko eta asko, eta bitxia da, baino ikusi nahi ez dugun, ikusi nahi ez denaren horren baitan ikusgarritasun handia lortu zenutela. Bai, Inurri oso elkarte gaztea da, jaio berria gea, praktikoki oso xumea gea, baino nik uste hori Inurritxuak bezala, txiki-txiki gehala, baino danon artean gauza potolo egiteko gai gehala. Kaotiko xamarrak era baita ere, eta hor, ez dakit, azaroa bueltan edo, Lenita Ginea beste Inurri bat orduntxe diagnostikatu berri zegola eta eskatuzun kafe bat hartzeko eta kafe horren bueltan hasi ginen aituta zeatik ez dugu egutegi bat plazaratzen eta alaxe egin gendun, ezta? Azkenen, datuak ikuste dituzu eta urtero 16.000 emakume mastektomizatzen dira Estatu Espainiorrean eta 4.000 bakarrikan egiten dute rekonstrukzio bat, hau da, 12.000 geratzen dira bular batekin edo bularri gabe gu bezala eta esaten gendu, nun daude emakume horiek, ezta? Orduan, guk gure gorputz normalak, azkenean tratamentuak alaxe uste zaitu, ebakuntzek alaxe uste zaitue, biztaratu nahi genitun. Hor, Inurritako batek aintzanek aipatzen duen bezalaxe, ikusteztana ez talako existitzen. Eta egutegiak ikaragarrizko oihartzuna izan du. 1000 ale atera genitun eta oso azkar agortu zian. Eta bidean, Inurri lan hori egiten, botika berezi batekin topo indezu, bertso botikarekin, ezta? Kontoi guztu ez, hau, okerrez banago, dokan abiatu zen, Donosteko kafeantzokian egin zen emanaldi batean, eta, ezakit, esan genezake, sona handiko ekimen batean bilakatuena, eta gainera jarraipena izaten ari dena. Bai, azkenean minbiziak gauza txar asko ditu, baina baita ere konexio zoragarri batzuk sortzeko gaitasuna ere. Orduan, Inurri jatorriz lasartear batzuk sortu zuten, han Elabaka lasartear bertsolaria jarri zan beraiekin harremanetan, Amaia Agirre gai jartzaile bezala gerturatu zitzaigun baita ere, berak minbizia oso gertutik ezagutu dulako, eta hortik sortu zen dokako ekimena, ikaragarrizko arrakasta izan zuen, sarrerak 7 minututan edo agortu zian, eta hortik hasi ginen ari horri tiraka, eta esan ez, hau errepikatu beharra dakau, eta hau toki gehiagotan egin behar deuta. Momentuz egin dugu asteasun eta errenterin, eta ikaragarrizko esperientzia, nik esango nuke katartikoa ere badala, guretzako, eta gero zoragarria da, bertsolari emakume horiekin lortu dugun harreman hori eta nola isladatzen duten holtza gainean gure... Simbiosi bat, ez? Bai, benetan, guretzako da ikaragarrizko plazerra eta suertea, bere sensibilidade horrekin kontatzea eta hots horrekin, eta nei harrigarria iruditzen zait, minbizi prozesutik pasagabe nola dian gai planteatzen diguna barneratzeko eta ze begirada maitekor eta sensibilea daukaten gurekiko, hori zoragarria da. Bertso botika aipatu dugu, eta bertso botika horretan elementuetako bat, osagai bat, behintzat umorea da. Zuk esan dezu, beste elkarrizketa batzuetan, umorea oso erraminta indartsua dela. Bai, Inurrin umore asko erabiltzen dugu, batzutan txuria, askotan beltza baita ere, eta bai, gai batzuk izan daitezke sakonagoak edo seriogoak, baina dudigabe minbiziak ere momentu umoretsu asko usteizkizula, paradoja asko usteizkizu baita ere begibiztan, ez errez gehala baita ere nabarmen usteizu, eta noski nik uste egunerokotasunai aurreiteko umorea dala daukaun erramintaik potentenetakoa, eta horrei eutzi berdio dudi gabe. Nolabait bertso saioetan, bai nahi izan dana da tabuekin hautsi, ez? Eta ez bakarrik umorea erabilita, oso une unkigarriak eta gordinak ere bizi izan dira, eta aipatu dezuzuk ere hasieran, baina halako katarsi kolektibo bat bizitzen da bertso saioetan. Ni behintzat asteskoa ikusi izan nuen eta ikusentzule horiek momentu berean bizitzen ari dira zuekin batea bertso, gero itzingo dure zuen parte hartzeaz bertso saioetan, baina halako katarsi bat sortzen da,
bertsolari zuen eta ikusleen artean, ez da. Bai, oso olako simbiosi polita sortzen da, zen ikustet azkenen minbizia mende hontako gaixotasunetako badala, eta denok daukaula gertuago edo urrutiago referenten bat, ez da, gaixotasunakin harremana izan duen norbait, gaixo bezala, zaintzaile bezala, eta orduan nik ustet jendea oso islatuta sentitzen dela holtza gainean espresatzen den guzti horrekin. Eta asko gerturatu zaizkigu esanez, jo, niko hain dela 15 urte pasa nuen, baina bere garaian igual landu gabe nituen hainbat gauza ekarri dizkiazue gogora, eta horrek berriro emozio asko pizten ditu baita. Baita ekitaldi horien bitartez, inurritxo gehiago aizaizkigu gehitzen, eta bueno, gaiak iristen aizaizkigu etengabe, eta nik uste norbait gehiago animatuko dela baita ere holtza gainea igotzea. Orduan oso polita da, hor sortzen den kurpil hori, oso polita da bai. Nolabait Inurri elkarte bezala, orduan sentitzen zarete oso indartuta, ez? Esan nahi dute, ezakite utxune bat betetzen izatean, baina zenbait jendearen arreta pizten izatea ez ikusleena. Ari naiz orain, zuek bezala bizi izan dutena edo bizitzen ari direna, ez? Bai, nik eta Sandra beste Inurri batek beti esaten du, elkartzen geanean gea guapago, listago, indartsuago, eta indartsuago sentitzen gea, baino ez inorren gainetik jartzeko edo inor zapaltzeko, baizik eta bizitzantan aurre egiteko eta beharrezkoa dena ere, ez da? Bai, eta gaina, minbizia daukasunean, pena askokin behidatze zaitue, askotan errukarri sentiarazte zaitue, eta karo, errukarri behidatze baizue, errukarri sentitzezea, eta horrek kurpil bat sortzen du. Nik ustet, Inurrik ematen digula baita ere gaitasuna, gaixo paper horri izatetik, nolabaiteko aldaketa bat probokatzeko aukera ematen digula baita ere. Ez bakarri gaixotasunaren ikuspegi ilun hori eta ezkor hori, eta zergatik gertatu zait, hau nahi, gertatu zaitenez, saiatu nadin guztia haunere bizitzan narratiban enkajatzen eta albaldima da beste batzuei perspektiba pixka bat zabaltzen. Perspektiba zabaltzen eta gero, eta guetaz ari garela ere, seguro notzuk ere hori bizi izan dezula, eta bizia pasauten jende asko ere pasadula ere, orokorrean berbala gizartean ez gaudela prestatuta edo ez dakigula oso ondo nola jokatu, ez? Kasu konkretu honetan, berbadanik beldurra eduki dezake zure gana hurbiltzeko, ez dakit nola gerturatu, ez dakit, hori nola bizi izen dezu? Bueno, nik beti hori erdi brometan esaten dut, paziente onkologiko batengan hurbiltzen dana zerbait esatea, bada piraten untzian, hortxe hol gainean eta hor marrazok oinetan ditun pertsona bat. Moitu berdu oso marra finean. Alde batetik empatia azaldu behar digu, baina bestetik esatizut begirada errukarri horrek gaixo zaudenean baita ere min asko egin diezazuke, naiz eta pertsona horrek bere borondate onenarekin hitz egin. Orduan beti esaten dut, horre inberko litzatekeela paziente onkologikoarekiko komunikazio ikastaro bat hor empatiatik errukira dijoan marra fin hori ez gainditzeko. Baina Julia Otero kazetariari entzunion eta asko gustatu zitzaidan, gaixo hori dago norbaitei ez badakizu ze esan, hoixe esan, bitu. Zure aurren nago eta ez dakit ze esan. Hoixe, hori adibidez oso adierazpen zintzoa eta barrukoa da eta autentikoa da bai. Beraz aldara afektibidadea, gertutasuna bai, baina konpasiorik ez. Ez, pena hori, bai, mingarri izan daiteke ez esatizut. Gaixo zaudenean askotan txapalduta zaude, oso energia gutxikin zaude, eta gaina zure inguruko ikuste baituzuela penakin tratatzen zaituela, eta bar. Edo adibidez... Ez dakidan gaia, baina berbada igual gure tradizio kristauak igual hortik badu zerbait, eh? Bai. Eta gero jende askok ematen du, karo, zuk minbizia daukazu, hain egoera potentea da, nun nik nola kontatuko izut lanean gatazka bat izan detela, o kaleratuin nahuela, edo alabarekin liskar bat izan detela, zurea kontutan izan da, ez barkatu, ni persona bat naiz, gaixo baldin manago ere, eta nire lagunen gora berak interesatzen zaizkit. Ze, klaro, nerean ondoan, beste ezer ez da igual garrantzizkoa, baina horrek ere laguntzen digu gaixoi, bizitzan parte jarraitzen izaten deula, hala sentitzen. Jaso dezu egun eta aste botan nola ez ustekorik, bertso saioa horiek eta gero, zuen dinamikaren aldetik, gerturatu den zaizuen jendea, nola? Ez que ezin dut hori hitzez adierazi. Jaso degun maitasuna hipoteka bat balitz, 1000 bizitza beharko genituzke hori dena bueltatzeko. Bai, mezu pribatuak, bai, erakunden artetik, beste elkarte batzuen aldetik, baino gehiena emozionatze zaitue, gaixotasuna jasan duen pertsonak. Adibidez, Errenteriko saioan nik ikusi nuen, nik ezagutzen ditudan beste gaixo batzuk publikoan artean. Eta saio hortan egoteak ikaragarri betetze zaitu baitare. Esan dezagun bertso saioetan, ahotsa ez ezik, gorputza ere jartzen dezuela, ez?
Halakorik irudikatzen zenuen minbiziaren aurreko garaietan? Ez, nien naiz pertsona hola oso pudorosoa ez dare, baina nik sekula ez dute toplesikin, naiz ez den nire gorputzarekin hola aparteko arazo horik izan, baina era hontan ez nuke sekula pentsatuko biztaratuko nukenik. Eta ni bezala gainontzeko inurri guztik egutegia prestatzeko argazkik eta ateratzeko geratu ginen Iratxe Etxeandi argazkilariakin Uliako lore baratzan, eta ez genekin oso ondo zerta gindoa zen. Eta halako baten esan zuen, kenduko ezue arropa, eta alkarrei behitu ginen, da lotza eta erropa, danak angelitu zian zoko baten, eta nik uste hori elkarrei babesa hundila eta indarra hundila emate joula. Bai. Bertso saio guztitan kontatzen den hori, baina zu asteazko bertso saioan iozinan igerilekuko pasartea kontatzea. Igerilekuko pasartea baditu bi atal, ez? Lehenengoa da, biluztuta dutxan zaudetenean gertatzen den egoera, eta gero ondorengoa da, hango ama bat umekin zeona, zuri adierazten dizuna. Konta iguzu pixka bat hori, oso interesante iruditzen zait. Igerilekuko pasarteak jakasi bertso saioetan kategoria bat izatea pasako ja, igerilekuko pasarte asko eta asko daude, baina konkretuki asteasun komentatu genduna, duela 4 bat aste edo gertatu zitzaiten, nik igeri egiten dut, eta normalean juten naiz, jende gutxi dagoen azken ordutan eta tokatu zitzaiten larun bat arratsalde baten, aldagelan bakarrik dutxan geunden ama bat, bere 8 urteko alabatxoa Nora eta neu. Eta, ni hasi nintzen dutxatzen, eta bainu jantziak kendu nun, eta, klaro, bainu jantziak kendu nunean, nire gorputza agerian geratu zen. Eta, neskatxoa gelditu zen, beida. Eta amazeon lotxa-lotxain da, jaboia ematen gorputzean buelta eman da, eta hola apetik esate zion, Nora, ez beidatu. Eta umea zeon beida. Eta ama geroz da urduriago, eta esan nion, lasai maitia, beidatu lasai, galdetu lasai, ze jakin nahi dezu, eta umeek ez dakatelako malizia hori nire ama naiz, eta badakit umeek, filtro horik ere ez. Hori da, eta kuriosidadea sentitze dute, eta begira gelditzen dira beste gabe, baina ez dutela epaitzen. Eta galdetu zian ze gertatu zitzaidan, nola operatu ninduten, ea mina ematezian, orbanak, eta oso galdera naturalak eta natural itzen gendun hortaz. Orduan, gero ja lehortu ginen, jantzi ginen, eta amak alaba bialduzun hilea lehortzea hori aldagelatik kanpo egiten da Zarauzko polikiroldegian. Eta orduan momentu hortan esan zian, barkamena eskatu nahi dizut, ze momentu hontan kontuatzen naiz, monstruito bat izango bazina bezala tratatu zaitutela, alabari zuri ez begiratzeko esanez, eta ikaragarrizko lekzioa eman diguzu, eta eskerrik asko. Eta besarkada bat eman genion elkarrei, eta hori izan zen, aldagelako gertaera. Eta berean unkigarria da, ez? Kanpotik ikusita, ez dakit. Ze gauza asko gordetzen dira gertaera simple horretan, ez? Hor askotan, alde batetikan esaten digute ausartak gehala, eta nik hori ez horrela ikusten, ze azkenen nilen igerilekura juten itzan, eta hori igerilekura juten jarraitzen dut. Gertatzen dena nire gorputzak aldaketa batzuk jasan ditula, baina ni lehenoko olatz bera naiz zentzu hortan. Eta gu gure gauza normalak egiten ditugu. Gertatzen dena egia da, bai dagoela hor tabu oso potente bat eta estereotipo fisiko oso potenteak, eta gure normaltasun hortan jardute hutsarekin, gauden eremu hoitan beti sortzen dugu begirada berezi bat eta igual aldaketa bat baita. Orain esan dizuaren arira galdera bat egin nahi dizut, minbiziak ez zaitu aldatu, ez da zerbait aldatu minbiziaren aurreko eta ondorengo latz horretan? Fisikoki izugarri hori nabarmena da, eta gero barruai begira, ni beti izan naiz nik uste oso pertsona baikorra, disfrutoia eta honek perspektiba handiagoa eman dit. Indartu egin du hori. Alde batetikan, minbizia dakazula esate izutenean, sortze zaizu barruko indar bat, biziri jarraitzeko indar bat izugarria eta igual zurire ez ezaguna zitzaizuna. Eta gero bestaldetikan minbizia paradojas josita dauze, igual zaude sekula baino okerrago eta sekula zeure burua ikusi nahiko etzen nuken egoera baten, eta astezea ingurukon familia, lagunak, ezagunak, ez ezagunak, borondate ona, ikaragarrizko maitasun gestuak ikuste dituzu, eta maitasun asko jasotzezu, eta hori ere zoragarria da. Ez da konturatzea sare baten parte zehala, eta gaizki zauden momentu hortan sare hori hor dagola zu sostengatzeko. Orduan, zerbaitetakorako balio izan baldin bai da, interdependienteak gehala hori nire gorputzean pairatzeko. Zenik energiarik ez neukanean ingurukoek sostengatzen ninduten eta haiek laguntze ziaten aurrea iten. Eta noski gauza txikitan, askotan zaude porruin da, tratamentua oso gogorra da,
baina lagun batekin zaude banku baten eserita eguzkitan kafetxo bat hartzen, eta hori zoragarria da. Era berean, egun daiteke eta egon badago jendea nolabait erortzen dana, ez? Honeko golpe gogor bat, ez dakizu, inkluso hor elkartean bertan, zu bezalako minbizia pasautenen aurrean alako referentzialara zara, alako gida bat, ez dakit, zezuk aldarte hon bat zenuen eta horri indartu intzaizu, baina hongo da beste jende bat kontrara dagoena. Begira, nik beti esaten dut, minbizian aurrean ditugun erreakzioak eta minbizian aurrean hartzen ditugun erabakiak individualak dira, horrez dago formula edo errezeta magikorik, eta bakoitzak bizi du bere bizitza egoera eta bere izateko era, bere beharrak hor oso partikularrak dira. Eta gero baita ere, niri amurru puntu bat ematen dit, esaten dietenean jendeak, ze ondo eraman dezun, baina, klaro, nik adibidez baliabide ekonomiko faltarik ez dut izan, bertakoa naiz, familia hemen daukat, lagunak hemen ditut, klaro, minbizi esperientzia hau etorkina izan da, zaurgarritasun ekonomiko egoera baten izan da, ez da berdina, ez da urrutitik ere, eta horrek ez luke suertezko edo ausazko kontu bat izan behar, baizik eta sistemak bermatu beharko luke, ze minbizia daukazunen, oso zaurgarri eta oso egoera kaskarrean zaude. Kasi umetuta zaude neurri askotan eta etzea gai zeure burua gobernatzeko ez ere. Eta babestuko zaitun sare hori espaldima daukazu eta jende askok tamalez ez dauka oso gogorra da minbizia baldintza hoitan pasatzea. Telefonoz deitu nizunen elkarrizketa olotzeko 4 minututan 8-10 galdera dako ideiak emantzen izkian, baina gogoan hiltzatuta gatu zitzaidan justo orain aipatu dezun hori, ez? Nola zure kokapen inkluso gizartean integratuta, bertako izatea, egoera ekonomiko orekatu batean egotea, zer nolako diferentzia dagoen, kontatu zenidan nola konsultaren zaitzen dela, ondoan zeneukala beste personat oso kontrako egoeran. Kontatu iguzu pixka bat, zein izan zen egoeran? Beitu, 3 momentu daude nahi buruak nolabait estanda inditena eta barrutik asko ukitu nauenak eta moitu nauenak. Bat izan zen, nire tratamentuan hasieran niko handik hilea eta dena nitun, eta konsultan emakume bat zeon ja hileri gabe, Hego Amerikarra zan, eta telefonoz ari zan norbaitekin hizketan bere etxetik kanporatu ingo zutela, eta gela bat partekatzea zijoala beste 2 pertsona ez ezagunekin. Osea, ez dut imaginatu nahi, minbizia baldintza hoitan pasatzea zer dan. Gero, kimioterapia saio luzeak izate ditugu, eta normalean pertsona berdina kointziditzen dugu, eta kointziditzen nun Tangerreko emakume batekin, 45 urte zitun, ia 30 urteko alaba zeukan, osea, ama izan zen oso adin berdinekoa ginen, baina ama oso gazteik izan zen, eta, klaro, haren kimioterapiak porru indautziko zuen, ni uste nindun bezalaxe, baina ni neon nire etxean lasai sofan jarrita, eta berak esatezun, sorbaldan metastasi txiki bat zeukala, eta kimio jaso eta 2 egunetara junite zitzaioela min hori, eta bere alaban tabernara jungo zala sukaldatzea eta esku bat botatzea. Ja, bentsa. Edo bestea, Lia, Inurrin parte dela, momentu honetan langabezi egoeran dago, ni abokatua naiz, lan egitea jun naiz burusoil, eta niretzako burusoiltasuna domina bat bezala izan da, nire bezeroek ikusi naute eta goraipatu naute eta jo latz, ze adoretsu, ze kemena, hori niretzako izan da plus bat, baino juntzaite burusoil lana eskatzea, nork emango liake lana burusoil junezkeo, ezta? Orduan, horregatik esatet, minbizia oso errealitate poliedrikoa da, ze egoera berdina emakume bat burusoil izate irakurri daiteke 1000 toki ezberdinetatik. Orduan, ezin dugu pentsatu guri gertatzen zaiguna unibertsala danik, ez da gutxi joik ere. Bueno, eta Inurri elkartea ere bada, zuentzako pozak elkarbanatzeko zaintza lanetan elkar laguntzeko, baina dei horretan bertan ere aipatu zenian, ez, bezperako eguna gogorra izan zala, ze, klaro, elkarte hortako kide izateak ere badakar galera, ez da? Hori da. Bai, eta gainea oso gazte juntzitzaigun Kris, gure suzko amapola morea, azkenean gaixotasun honen narratiban askotan azpimarratzen da, burrukalaria gehala, gudaria gehala, burruka irabazin degula, baina beti tamalez ez da horrela. Eta galdu ditugun lagunak gu bezain bizitzeko gogo zuten, gu bezalaxe jardun zuten biziposakin gaixotasunaina aurreinez, baina tamalez batzutan hori ez da horrela gertatzen. Baina baita ere, denok hil behar dugu, hiltzea da biziko deun esperientzi unibertsalena, eta bide hortan
bide hori transitatu behar duen pertsona horrek jakin dezala ez dagoela bakarrik eta gure maitasunez inguratuta dagoela, horrek ere betetze zaitu. Baino, era berean, zure zaurgarritasun propioan kontzientzia hori ere hor dago, ezta? Bueno, bokatu zara ogibidez, ez? Eta zure bezeroekin ere tokatu izan zaizu, ez? Olako gatazka handi, txiki eta oso modu ezberdinetakoak. Ez dakit zenbat bider pasa zaizun zuri, ez? Askotan ze lujua da egora xelebre horietaraino iristea, ez? Bai, bueno, nik tratamentua pasadan urteko irailen bukatu nun. Orduan, nahiko berria da dena, eta egia da asko kostatzen zaidala egunerokotasunean nire lana aurrera ateratzeko, nire bezeroekiko empatia hori izatea askotan, ez da, adibidez pasadan ostegunean Kris galdu gendula, ez da, 31 urte txokin eta bar, konturatzen zea, askotan gatazka eta sortzen degula, arrazoi okerrengatik edo tematzen gehalako eta bizitzan ez gaudela igual askoz garrantzitsuago dian beste gauza batzuri begira. Berria egunkarian irakurri dut berriki, betxatzen zuri ere iritsi zitzaizkizula adierazpen hori oso serio iritsi zait. Nola ordezkari ofizialek aitortzen duten pandemia dela eta Euskadiko osasun sisteman atzerapenak izan direla gaitza aurretia zatemateko baketa sistemetan. Hau da, pandemia dela eta nik hau irakurri eta barneratzea oso gogorra iruditzen zait 2022an lehen munduan, ezta? Zuk hori irakurtzean edo entzutean zure iritzia interesatzen zait. Ni gai horrekin sututa nau. Alde batetikan nik gurasoak oso gaztei galdu nituen minbiziakin. Eta biz Gipuzkoa mailan, ezta? Gipuzkoan zentro monografiko bat daukagu, onkologikoa, teorikoki Osakidetzan integratu behar dana. Nere ama hil zan orain dela 9 urte. Eta nere amak diagnosia jasozun momentutik, froga guztik, zita guztik, denak onkologikoan bertan egite zizkioten, eta handik ateratze ginean zerrenda batekin, data jakin batzuekin, eta dena zegon oso ondo antolatuta, eta gaixoak ere hori behar du. Erreferente bat, ze benetan minbizia pasatzen degunean oso egora zaurgarri baten gehatze gehala. Nere kasua izan da, biopsia ospitalean, ebakuntza materno-infantilean, kimioterapia onkologikoan, odol analitikak ambulategian, resonantzia biodonostin, benetan jinkana bat bezala. Eta gainea, minbizia daukazu eta deituko dizute unidade mamatik ez dakize hau egiteko hilabete baten buruan gutxi gora eta deiaren zai. Eta nik ez dakit arduradun politikoiek konstiente dian olako egora baten zaudenean zer dan telefono dei baten zai eotea, da oso egoera estresantea. Nabarmen atzera egin dugu, orduan. Bai, eta gero diagnostiko goiztiar eta kribadoei eta buruz dagokionez, adibidez inurrin baditugu 2 inurri, azkenean, kasi osasun sistema pribatura juntzianak, koskor bat zeukatelako, eta koskor hori izan, eta hori zeukatela adierazi, eta gero, inorketzielako behar bezalako arreta eskaintzen. Orduan, hori iruditzen zait, alde batetik lehenengo munduan gaudela, eta beti Osakidetzaren mito hori izan du degula, baina horrik ikaragarrizko baliabide falta eta sistema beraen koordinazio falta izugarria dagoela. Eta gero adibidez, bataz besteko onkologikora jun, eta konsulta batetarako dakasun itxaronaldia ordu terdi, 2 ordutakoa izan daiteke, lasai asko, eta hori arrunta da. Orduan, ez dakit norbait jartzen den gaixo onkologikoan paperean. Eta gainera, hau ez da bertan egiten duten langileen ardura, ze hori gertatze bazaizu, onkologikoa jutezean une oro, arazo estruktural badago, eta medikuak ez dauka, paziente bakoitzari eskaini behar zaion tartea edo denbora. Orduan, azken 9 urtetan nik nire amaren esperientzia pasa nuen, eta nire esperientziarekin alderatuta, izugarri aldatu dira gauzak, eta ez onerako. Eta hori iruditzen zait oso gabezia larria dela. Orduan, entzuten detenean, sailburua, eta nire errespeto guztiakin, esan ez, gure hilkortasun tasak altuagoak izango dirala hemendik urte batzutara, benetan, sutu egiten naiz. Onartu ezina izan beharko luke. Bai. Eta gizarte bezala ez genduke onartu beharko. Eta, adibidez, onkologikoan, Amancio Ortegak egin du doantza bat, radioterapia makina batena eta bar, eta oso ondo, eta eskerrik asko eta hori guztia, baina osasun publiko sendo batek hori guztia bermatu beharko liguke, aberats baten borondatetik hori da.
Bueno, ez dakit zergatik, baina uste dut gai honek elkarrizketa oso baterako mango lukela. Bai. Dena den, eta bueltatu zuen ekimenera, nolabait zuen helburuetako bat izango da tabuak zokoratzea eta beste modu batean, esan behar normaltasuna, ez dakit hitzegokiena, baina beste modu batean bizitzea, ez, minbiziarekin edo minbizia duten personekin, ez da? Bai, nahi minbiziak, olako, nik etxean ere ezagutu nun gurasoek ere batez ere amak oso irikian bizi izan duzun, eta igual erreferente hori neukalako baita ere, baina derrepente ni sartu nitzanean kurpil hortan, klandestinitatea deskubritu nun. Adibidez, hile hori berzitzaidan, da hile orde bat erostea jun, eta nik lehen hile kizkur luzea neukan, eta eskatu nun hile orde, hile hori, baino lixo bat eta motxa. Eta pelukerak esatezian, baino jendea enteratu ingo da hori ez dela zure hilea, eta igual minbizia daukazula. Eta nik esaten, baino, gaixotasun bada, nik ez dut krimenik, ez dut naiz delinkuente bat, ez dut inor lapurtu, ez dut inor jo, ze gertatzea ba, jendea jakiten baldin badu, ez da ez erretxarra, gaixotasun bada. Eta horren arira adibidez, protesia, ez da? Eta esatezeten, ez piztinara juteko, bainu jantzi berezia, xorro batean protesia sartzeko, eta esaten honik, igeritea, hemen gauza batekin, eta gero dutxa junta zein berdet, orduan, asko dago, hori iskutatu, disimulatu, ez dakit hortan. Hortik hasi eta gero bularreko minbizia gaina estereotipo fisikoek hor garrantzia handi hartze dute, ze, bularra ez da beste ozen gorputza tal bezala, ez da? Bueno, bidean ikastengoa zen eta tabuiek ere hausten eta beste modu batera eramaten. Bueno, agurtu behar zaitugu, baina agurtu aurretik, aipatu dezagun, izaninurri.com, webgunean, zuekin bat egiteko aukera dagoela, doantzak egiteko, edo beste zapi eder batzuk ere eskuratzeko aukera dagoela, ez da? Bai, zapien proiektuan hasi nintzen Inurrikin parte hartzen, inorretzalako burusoil irtetzea atrebitzen, ni atrebitu nintzen, eta gero egutegian, beste bi emakume azaldu dira burusoil. Orduan, ekimen txikienek ere nik uste inpakto oso handia daukatela, eta noski web horrian bitartez, eta batez ere baina interesatzen zaiguna da. Tabuen kutxatiko holtzarako ekimen hauetan, bertso saiotan parte hartu nahi baldin badu norbaitek, bere esperientzia gurekin partekatu nahi baldin baditu horrekin gaiak ere holtzara eramateko, hori guretzako zoragarria da. Gu ez gatoz ona dotrina ematea, baizik eman eta jasotzea. Bueno, zorte hon, Inurri elkartekoei, eskerrik asko eta plazer handia izan da. Zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txak!